María. Horren handi badan eretzako, gehien bat, hori, temporada honetan gutxi gora bera urtero hemendik ibiltzen naiz, eta bueno, sagarren temporada guztietan azken aldi honetan hemen izan naiz. Oso gertutik hain biziteten zerbait esan da baina arte, gehien bat gola azteitelako beti famili giroa, lagun giroa, beti aprobetsatet sagarrote gira juteko azkenian urtean zehar faltan botatetun jendeakin ekitaldi bat diteko, ez da, oso eskusa polita da. Eta gaurko honetan, hori, temporada irikitze honekin egia esan oso gustora. Oso arro sentitzera bertako bueno, kulturakin, ez da? Da, argi dago sagardotegiak gure kultura garrantzitsuenetako badala. Eta beti da zerbait oso polita, oso tematika oso polita da, no? Kanpoko batei eraman sagardotegi batea, kupeletatik sagardo eran, azkenean gu ja pizkatu dituta gaudelako, baina kanpoko jendea hori txundituta gelditzea da, eta asko maite mintzea gure oiturakin. Karte imaginario bat egingo bagenu, upeletik sagardu hartuta, ikusiko genuke, baso oso neiten dula, txinpartatsua delako, aurtengo sagardua, eta kolorea ere ilusiagoa, lehen urtean baino, kolorea gehiago dauka, gero aroma aldetik ene oso garbia, aroma oso garbiak dauzka, usaitzen da, usaitzen aurreneko sagarrakin egindako sagardua bintzat, fruitu itxua da, fruitu freskoa nabaria da. Geroxeago egindako sagarrekin, alako kutxu, ikutxu zera dauka, goxo bat edo, eldutako sagarrak ematen diona, baina hauan nahiko borobila da, gorputzaren abitzen zaio eta lehen aipatutako txinparto horrekin batera nahiko gorekatu egiten dagoan, ez.